Gure gizarte berrikuntza berezi egiten duena lankidetzazko gobernantza da. Agenda publikoan herritarren parte hartzea eta ahalduntzea sustatu nahi ditugu. Administrazio publikoaren eta gizarte antolatuaren arteko gobernantza modu berriekin ikertuz eta esperimentatuz. Ikuspegi eta metodologia berritzaileak txertatuz. Nago gaur bereziki pozik, gaurko ekarpen honek daukelako izaera kualitatibo oso importante bat baita ere gure komunitatea indartzen joateko, Gipuzkoarena eta Euskal Herri osoarena. Erronka nagusi horrein, erreferentziazko gune bat izatea gura dau. Itxaropen handiakin hasi gara, ilusio handiakin, zer ematen duen. Mugarria, 3 unibertsitateetako 40 ikertzaile gurean izatea. Begirada anitzak jaso nahi genituen, diseinatu nahi dugun ikerketa lankidetzan egiteko. Sinatzeko ekitaldi honekin, 3 unibertsitateok Arantzazu Labekin bat egiten dugu berriro ere, gizarte aurreratu bezala dauzkagun hainbat erronkei aurre egiteko. Modu kolaboratibo baten erantzuteko eta herriari ikerketan landutakoa bueltatzeko, agenda publikoan jartzeko. Mundu berri baten alde, berrikuntza, gizarte berrikuntza landu eta gainera elkarlanean. Kosorkuntza ekosistemaren helburua da Euskal Herrian zehar kosorkuntza, ezagutza, konektatzeko helburua duen ekimena. Ireki dugu, zabaldu dugu, aurkeztu dugu, kosorkuntza esperimentuen lehiaketa. Aukera gutxi izaten dugu esperimentatzeko, hori batetik. Gauza berriak eta ausardiarekin gauza plantzatzeko aukera hori zabaltzen digu. Egitasmo honetan parte hartzeko aukera izateak ematen digu parada partaidetzako gaietan eta gobernantza berrien inguruan sakontzen jarraitzeko. Muy emocionados y emocionadas de poder implementar y experimentar estas prácticas participativas. Egitasmo horren helburua da herritarrak tokiko agenda publikoaren diseinuan modu aktiboan eta esanguratsuan inplikatzea eta finean lankidetzazko gobernantzan sakontzea. Arantzazu Labek dauka misio historiko bat, momentu honetan gure herrian. Eta da, lankidetzazko gobernantzaren inguruan ikuspuntu teoriko eta esperientzia praktikoen ikuspuntutik ezagutza gunerik relevanteena bihurtzeko Euskal Herriko erakunde sistema osoaren eta herrigintzaren eta gizarte eragilean zerbitzura egoteko.